Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, iritsi da udako ordutegia. Larunbat gauean galdutako ordua ez dugu berreskuratuko. Non ote dago? Espazioan galduta agian. Gaurko egunez jaio zen Yuri Gagarin espaziora bidaiatu zuen lehen gizakia. 1961 apirilaren 12an joan zen Gagarin espaziora, 5 espaziontzian. Lurraren orbitari itzuli bat eman zion lehendabiziko gizakia bihurtu zen. Gutxi gora bera 3500 bolondrez aurkeztu ziren espaziora joateko programara. Guztiak pilotuak ziren. Froga fisiko eta psikologiko asko egin zizkieten beren erresistentzia baloratzeko asmoarekin eta Gagarin gailendu zen espazio ilunean murgiltzeko. Zer dezu isiltasunean triste jartzen dezu bihotza. Gaurko egunez jaio zen entzuten ari garen ahotsa. Lourdes Iriondok txikitatik izan zuen musikarekiko zaletasuna. Urnietako txistulari taldean ibili zen eta Donostiako akademia batean 7 urtez aritu zen opera eta kantua ikasten. Jendaurreko lehen emanaldia 1964ean egin zuen Andoainen, ikastolaren alde egin zen kantaldi batean. Hurrengo urtean 40 kantaldi inguru eskaini zituen eta 1967an berriz 170 inguru, sekulako arrakasta izan zuen. Garai hartan sortu zuen Estok Amairu eta Lourdes bertako kide izan zen hasieratik Xabier Lete bezala. Bi abeslariak 1968ko urrian ezkondu ziren. Nerekin aurrez aurre esplikazerila Behingo zutzi zezala zetuko igisila Zutaz maite eginatut galde Biak aritu ziren gaurko egunez ospatutako 24 orduak euskaraz ekimenean. 1976ko martxoaren 27an, larun batez, gauerditik gauerdira euskaraz emititu zuten Loiolako, Donostiako, Iruñeko eta Bilboko herri irratiek. Elkarrizketak, mahai-inguruak, kronikak, egitarau potoloa izan zuen ekimenak. Euskalduntze alfabetatzea, poesia, folklorea, komunikabideak, ekonomia, ikerketa, margolariak eta eskulturgileak, antzerkia, novela, bertsolaritza eta beste hainbat alor landu zituzten. Pentsa, Euskaltzaindiaren bilera eman zuten zuzenean, eta bilera hartako esaldi bat ekarri nahi izan dugu gaurkoan gurera. Irratiak baditu bere muga eta ahuleziak. Entzun egiten da, ez ikus. Hala ere, belarriak gizonarengan badu indarrerek hemen. Eta askotan ikusten ez dena, ikusi ez daitekeena, irratiak etxera daramazu. Hitzak belarriz ezartzen dizkigu. Horrek garrantzia handia duela, nabari da zalantzari gabe. Eskual semean, arma hori eskutan, armen hartzera deitzen naute, frantxen aldera. Armen hartzera deitzen naute, frantxen aldera. Jardunaldiari amaiera emateko, Donostiako Anoetako Belodromoan une hartako euskal kantaren abeslari eta talde garrantzitsuenek kontzertu erraldoia eskaini zuten. Jan Michel Bedaxagar, Benito Lertxundi, Xabier Lete, Lourdes Iriondo, Peio Hospital, Pantxoa Carrere, Mikel Laboa, Gorka Kener, Ibai Rekondo, Gontzal Mendibil, Lupe, Artzean Aiak. Belodromoa jendez gainezka zegoen, bai eraikinaren barnean eta baita kanpoan ere. Jose Mari Iriondo kazetariak onela deskribatu zuen eguna ahotsak.eus ekimenerako. Eder batekin amaitu zen, jaialdia, pentsatu belodromoan, Anoetako belodromoan, kanpoan jende gehiago gelditu zen, barruan zegoen baino, asko zen. Eta kanpoko jendearen tartien beste zeuden grisak.
grisak, sartzeko amorratzen, eta barrun, eta jaialdi hori grabazioa oso jaialdi eharra da, jendearen berotasuna antzematen da. Eta goatzen naiz, ni emisoran gelditu nintzen, ezeak koordinatzen, eta bukaera, gaueko 12 bukaera nik emanion saioari, beraz, ez nuen juteik izan zehara, belodromoa, baina grabazio dauka, eta grabazioarekin nahiko eta geho entzuten, oso entzun nuen. Eta han entzun nuen baino hobeto daukat grabazioan, oso zeharra da. Jendean berotasuna eta dan, anedota asko daude, esate bateko nola momentu batian zeak lekuonak, Joan Lekuona urrutea zegoen izututa. Jakina, zeak irratiak itxiko zituztela desapilu inda zegoen da. Eta zegoen Benito Lertxundiren txanda etorri zanen, nola Benito Lertxundiri eskatu zion lasaitzeko pixka jaialdia. Eta horregatik kantatu zituen Maria Solt eta Castero eta hola zeak kantu lasaiak horregatik grabatu zituen. Baina esate bateako Gorka Kenner baten saioa. Iriondo izan zen egunaren sustatzailetako bat, Jose Mari Otermin, Jose Ramon Beloki, Carmelo Taegi, Txaro Arteaga eta Iñaki Zubizarretarekin batera besteak beste. Eta Jose Luis Zumetak diseinatu zuen 24 orduak euskarazen kartela. Sekulako eguna izan zen Euskal Hedabidentzat. Guk ez dugu 24 orduko emisio egingo, baina hemen txegongo gara urrengo 2 orduetan zuekin kafe hartzen. My dreamy friend, it's coffee time. Let's listen to some jazz and rhyme and have a cup of coffee. Let me show a little coffee house I know, where all the new bohemians go to have a cup of coffee. Greeting time. Efemeride garrantzitsu hori aipatzeaz gain, ezin ahaztu gaur martxoako 27 antzerkiaren mundu eguna dela. Pasioa, sentimenduak eta emozioak modurik nabarmenean azaleratzen dituen arte eszenikoa dela esaten da. Ikusten ari denaren parte izateko aukera ematen zaio ikusleari eta horrek une magikoak sortzen ditu. Ez dago antzerkiak ileak puntan zergatik jartzen dizkigunaren inguruko azalpen zientifikorik, baina magia hori aspalditik dator. Pentsa, Aristotelesek jada egin zion horri referentzia poetika liburuan. Izen asko aipatu genitzazke antzerkiaren inguruan, William Shakespeare da hoietako bat. Bereak dira Romeo eta Julieta, Hamlet eta Udako gau bateko ametsa lanak. Eta etxera begira jarrita, Oiana Maritorenak genbe eta Mai Gorostiaga Pozori zorionak hemendik. Pixkanaka argitzen da, atziatik beldurtu nau, aurrera atera behar, begirada okerrenak, zulatzen nauten oienak, zertan ote daude denak. Eta antzerkitik telesaietara egingo dugu jauzi. Izan ere, gaur hasiko da crossover jaialdia. Telesaien kultura omentzen duena. Patxi Presarekin egitaragoa errepasatuko dugu. Idoia Sánchez ere badator gure Idoia Xarma, sexualitateaz hitz egitera eta 30 urterekin korputzak nola aldatzen diren jakitera. Eta bidaiatu ere egingo dugu. Bagoaz Iñaki Goikoetxea eta Maialen Lopezekin Ekuadorrera. Goazen. Astelena da eta kafe bikoitza beharko dugu. Etorri gurekin katilloak presti ditugu eta. Nik bikoitza ez, nik gaur eltze osoa behar dut. Martxoak 27 ditu, eta bai, gaur astelena da. Zuekin, Julen Goikoetxea Orbegozo. Arratsaldeon. Eta zuekin, June Romatet Ibarguren. Atxaldeon. Ni Goiuri ez eizarandian hau zue, eta hau, bigarren kafea da.
Esan bezala, arratsaldeon. Astelena dela esan dugu dagoeneko, eta hau bigarren kafea dela. Ez dugu aipatu, bigarren kafearen 578. saioa dela, eta arratsaldeak 4 eta 17 dituela. Baina orain bai, dena esan da dago. Geure burua aurkeztu dugu, baina aurkeztu beharko dugu, gure lehenengo kolaboratzailea dagoeneko hementxe dago eta. Arratsaldeon, Idoia Xarma. Ula, atzaldeon. Kaixo. Ni modun? Oi, ondo eta zu? No. Maite duta prestatu duzu? Bai, gaur, azken aldizan etxeko lanak idina etortenaz. Oiz ondo. Gisa da etorte jatela lan bote prontuen, Azkeneko aldiz esan emena izan lan oso hola, baina, bueno, beste bari. Nire gaurko maite duta da. Eta dauko, apurata harremana, sensazioekin ero. Beste barik, ostira lontan aretxaletan aurkezpen txiki bat egin zan hauteskundietara begira, eta bertan, bertan gitarra jo, eta besteko eslanda, gombitia jaso nagoen, eta, nire aiztiakin batera hori erunon aurrera. Eta abestu izan dut beste batzutan, baina egisa da gitarra oso gutxitan jo izan dutela jentean aurrian, eta gehiago jente ezagunan aurrian. Azkenean beste zirkulo batzuk eta sortu izan ditut, beste epai, jasoten duten epaia, ez dala momentu bat, epai hori bez, azkenean norberak irudikatzen da ez, beti ezagunen aurrian etako behintzat zailagoa da. Eta, horixe erungan aurrera, egisa zan uste baino asko sobeto urten zan, eta momentuan sentirunaen, sentirunaen emozien izan sentirutia gainitzala, hortarako. Eta izan zan oso politxat esatia, mira, que balida. No, eske, aizu, hemen gure laborategian badago hortxe gitarra zintzilik, Bai, bueno. Poliki. Bale, egingo dugu, egiten dugun urrengo afarian edo gitarra joko duzu. Venga, bale. Eta gero ja, hori entxego izango da, eta gero ja mikrofonoak piztu eta irratxa joan. Entxego publikoa izango. Publikoa, bai. Aizu, izarra handiek eta horrela egiten dute, Bai, egisa da. Baina, bai, hasiko garen hori, norberan burua identifiketan gai moduan. Gorkak bere maite duta bidali digu eta esan digu bere maite duta dela omenaldi bat, izan ere agurtu egin dutela kakintzona irratiko kide bat june egin delako eta oso gogorra dela, baina ze polita berarekin lan egitea. Guk hemen jarraituko dugu irrati gintzan. Kakintzonan hasi nintzen irratian 11 urtez. Oraindik jota gaude, animo Gorka, muxu eta besarkada estu bat bigarren kafeko kidetik, zuri eta inguruko guztiei. Julen. Eta Gorkari izango digu bide batez, goxatzeko balio baldin badio behintzat, hementxe daukagula ja poltsa batean sartuta bere oparia. Egia da. Aste honetan, martxoko azken astean pasako zela esan zigun, ea posible zaion, baina Gorka, zure oparia hortxe dago, poltsa batean sartuta, eta guztion biztan, etortzen zarenean, hartu alizateko. Eta ez bazara etortzen laportu egingo dizugu. Nahikoa denboran badarama, opari horrek baituta hemen, unuzko Gorkaren eskuetan behartzuen, baina astea daramatza hemen. Tira, Julen, zein da zure maite duta? Ez naiz libratuko hori izan da. Ez. Oso politia izan da, eta oso ondo aritu zara, eskerrik asko. Deituko dizu, Ez, azken orduetan, saretan desientik ikusi den bideo batez, atzo arratsaldean, eskuz binakako pelota txapelketako finalerdi bat joko antzela, partida nahiko amaieratik gertu zegoela, 19 eta 16 zegoela, lau pilotarietako batek, Xabier Tolosa anoetarrak,
lesio bat izan zuen, ez dakit zer duen, baina, zuntza austura dorolako zerbait izateko itxura zuen, eta, zuntza austura batekin, garbi dago, kirolari batek ezin duela egiten ari den kirolori egiten jarraitu momentu horretan behintzaz, azkenean hori austura bada, eta austuraren ostean, partidutik erretiratu egin berri izan zuen, berak eta Jokin Altunak partida galdu egin dute, eta honen bestean, aurkariak izango dira finalean izango direnak, Elordi eta Zabaleta selkatu dira finalerako, eta behin lesioaren ostean, partida bertan berak eratuta ikusi diren irudioien inguruan hitz egin da desente, ez? Eta alde batetik, nik uste dut, bai Jokin Altuna bere bikoteak eta bai Elordik eta Zabaletak atzo aurkari zirenak, baino urte osoan zehar lagun eta enpresakide direnek, esan zutena eta eman zuten irudia benetakoa zela, ez? Asko ikusi ditugu, denetako iritzia ikusi ditugu sareetan, oraindik ere bada, ez? Jendea esaten duena, begira, gizonezkoek ere negar egiten dute, eta horrelako gauzak ere irakurri behar dira, oraindik, baina beraien aurpegietan zegoen pena eta tristezia hori uste dut benetakoa dela, ze azkenean horixe gaur aurkari izan dira, baina datorren astean ziurrenik elkarrekin jokatu beharko dute, eta ez naiz lokatz gehiagotan sartuko, ze irakurri ditugu hainbat adierazpen hor, hemen bakarrik gertatzen da, pilotarekin bakarrik, hori ja norberaren interpretazioak dira, baina ni horrekin garatzen naiz, ez? Zintzotasunezko negar malkoak benetakoak iruditu zitzaizkidala, eta hori ere polita dela horrelako gauzak ikustea eta horrelako laguntasuna ikustea enpresakide eta lankideen artean. Eta Ione? Zuk zer maite duzu? Nik esan behar maite ez duten zerbait. Eta ez, arrazoi emango diazute. Espero dut. Nik ez dut maite, komunikabide garrantzitsu batek ez dionean ematen garrantzia, eman behar zaion garrantzia zuzentasunari. Ze aste honetan, ez dakit enteratu zezen, Minoetesek jodun ere herrian, ez dakit norbait ez den enteatu. Bai, Dena ez esan, Baina hori, bi kontzertu emango zituzten lehenengo aldia zen, herri batean jarraian eta elkarrezketa bat egin zioten, egunkari batean. Eta, elkarrezketa benetan lotxagarria zen irakurtzea. Ze nik dakidanez, behintzat, abeslariak berak euskeraz oso ondo egiten du. Bai. Eta elkarrezketa oso gaizki datzeta zegoen. Ez zeukan zentzurik horrela argitaratzea zerbait euskaraz eta ingaizki datzea, eta pena iruditu zitzan, ez da egunkari txikia, eta pena ematen dit behintzat zuzentzaile batetatik ez pasatzea, ze bazeuden esaldiak konturatzen zeanak itzultzaile batetik pasadituna eta ez dela itzultzaile neuronala izan. Eta, pena ematen diatela olako gauzako nahindik ikusi behar izatea. We'll be turning corners out of this place. You know I will be here at the end of the day. You know your day. Nik maite dut noosfera. Badakizu zer den noosfera? Ez. Vladimir Bernadeskik sortu zuen kontzeptu hau, berak zioen noosfera zela, munduaren hirugarren kapa bezala, ez? Lehenengo dagoela geosfera, harriak eta bizitza ez daukaten gauzak, gero dagoela biosfera, bizirik dauden gauzak, eta gero dagoela noosfera. Dela, munduko gizaki guztion adimena elkartuta. Hau da, gure neurona guztiak edo gure jakintza guztia elkartzen denean, jakintza kolektibo, masibo, erraldoi, mundial hori, noosfera dela. Eta non dago? Nola non dagoen? Norberangan, ez? Norberangan. Noski, noosfera da, zure jakintzaren, idoiaren jakintzaren, juneren jakintzaren, hori dena elkartzen gertatzen den kapa hori. Non dago zure buruan daukazu, ez da? Utopia antzeko bat, ez kasu, izango litzak, entenditzen dut, ez? Niri oso kontzeptu politia iruditu zitzaidan, gauza bat irakurtzen ari nintzen, eta bertan agertzen zen, eta denan jakintza guzti hori elkartuta imaginatze hutsak, ez dakit, horrela kilimak sortzen dizkit, eta sentitzen dut, naizena, baina askoz jakintxugoa naizela. Hau da. Dena jakita ere tristea eta burritu izan behar duen. Dena dakizu. Nik ez dena jakin nahi, baina zuk badituzu ezagutza batzuk nik ez ditudanak, eta pentsatzeak,
noosfera baten parte garela eta elkartuta daudela ezagutza horiek nolabait, polita iruditzen zait. Segurazki. Nazka urpegia jarri da. Ez, nazka urpegia, ez, baina, ez dakit, zenbat eztabaida joan dira pikutara, mugikorrengatik. Horrela dago etxan, eta begiratzen, horrela da, eta jazta, akabo eztabaida. Mugikorrak norka ipatu ditu? Ez, a ber, baina, Ez gure oso esan, apurat ez, jakintza oso edo kompleto hori, ez, eskura eukitxia izango litzakela momentu oro. Ja, ez tegit. Baina ni bai pentsan dut, igual guk ez duela biziko, baina seguramente hori sortuko da, eta sortuko da alako sare neuronalen bat, eta gai izen, eske bai, guk ez du biziko hori, baina ondoren, bueno, mundua bada, ordurako. Aurrekoan aritu ginen, ez, adimen artifiziala, eta beldurra ematen digula, eta niri honek ere bai, Ja te creo. Niri honek beldurra ematen ditu. Baina honek nola eman diezazuke beldurra, balin bada? Dena dakigu, bale, eta zer jarri behar dugu zalantzan. Baina ez da dena dakigula. Da dena daula konektauta, ez? Hori da. Niri beldurra ematen. Ni utzi nagoen bezala nire inozentzian, asko zoriontxo bizi naiz eta. Ba, gizu, zer uste duzuntzuk dela nosfera? Zer? Bunstroa. Abesti honen izen burua bezala. Ojo txatean. Goiuriren maite duta ederrazan haze boikota. Eskerrik asko. Iritzea materi boikota egiten zaio, Leku derrera guaz. Xuxurlak entzuten dira neskatuaren gelan gauez. Atea ireki da, aita da. Argia pizteko dio alabak mesedez. Munstrak berriro ala, munstrak berriro ala, munstrak berriro ala, aita galdez. Na-na-na-na, na-na-na-na. Bagoaz, noosfera pixka bat gehiago elikatzera Idoia Xarmaren jakituriarekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Udakorrika zebilen. Larun batean ordu aldaketa egin genuen. Eguzki argi ordu gehiago irabazteko loari ordu bat kendu genion. Sleep Foundation erakunderen arabera, jendeak 40 minutu gutxiago lo egiten du, bataz beste, erloju aurreratu ondorengo lehen astelenean, hau da, gaur. Eta dituen arabera, ez da arraroa, urrengo egun edo asteetan loaren alterazioak izatea. Nekatuta sentitzen ez bazara ere, udako ordutegiaren hasierak barruko erlojua aldatzen du. Eta horrek agian antzematen ez dituzun moduetan eragin diezazuke. Memoriarekin arazoak, konzentratzeko gaitasun eza, gose handiagoa. Aldaketak somatzen ditugu bai, ordu aldaketarekin. Baina badakizu zerk aldatzen duen benetan gure gorputza. Zerk? Adinak. Bai, sentitzen dugu. Urte egin aurrera egin ahala, gorputza aldatu egiten da. Eta ez dakit krisiren bat izan duen asteburu honetan Idoiak, baino esan digu horretaz arituko garela gaurkoan. Gorputzaren aldaketaz, batez ere 30 urteren buelta horretan. Arratsaldeon Idoia. Kaixo, kaixo. Krisiarekin zatoz? Ez da izan krisi bat. Vale. Eta izan bihar dut, pentsetan jatela
ez daukatela inolako arazo berezirik adinak betetziakin, geixo esango, ondiokan banaz bere egunak sekulako ilusioa itxen dutzen pertsona horreitakoak. Orduan, ez dakit ez, baina, bueno, bada egisa ez, bueno, gu behintzat nire gertuko lagun gehixenak aurten 30 urte beteko dituztenak die, nire kasuan, gure kasuan, urrengo urtean, ez, aurten ja 30 danak, toketan die. Orduan, ez dakit, nik ustot bagarela, ez, pertsona talde bat, nun, ez, pandemia garaira hori 25 urtekin sartu gitzen, 30 zaguretan, eta orduan nik behintzat 30 oso urren ikusten itxun. Eta, bueno, hori, urten dugu, ez, normalia batera buelteu gare orokorrian behintzat. Eta hori, eta derrepente, 30 atia hortxe dau. Eta, bueno, egisa da, da milela igartzen ez azken aldixan, meme pila bat, eta hori, 83 ja harrapak dotzela, ez da gitik usen Bob Esponjan zera bat, batu dotzala, eta ez tekiz zer, eta, bueno, eta azte buru hontan bereziki, kuadrilako plana eukideu, eta naiz eta askotan urteten duen, igaz ingoenian plan hau, igaz, edo ez dela 2 urte, eta, bueno, konturatu gare benetan plan hori dela 4 urte izan zala, ez igaz, eta ez dela 2. Eta, claro, horrek apurat impacto egin juen egin baten, eta bueno, urte zan adinean kontua eta holaxen, ez? Eta, bueno, beste barik, 30 aukeratu ditut, niretako gertuen dauen marka aldaketia dalako. Orduan, ez gara jarriko negatibo, ulertu idazu. Ez da hori helburua inundik inora, baina, bueno, bada nik uste dote, ez dakizelan esan, gorputzian gertaketan, gertatzen dien aldaketa horreik, ezagutzia, funtsezkoa izen leikein baten gero norberan buruen nabaritzeko, eta, bueno, metamorfosi horren apurat ez jabe, baina, bueno, bai nozino batzuk eukitzeko, eta bat ez ikusteko, ez gara izango, ez sentiuteko bakarrik, ez aldaketa horreik orokorrian emuten dien zer dala, ez, eta, bueno, azkenian, eta ez bakarrik bizitziak berak, badauzelako azkenian kanpo faktore pila bat guzpuniuta gauzela bertara, ez elizken moduan estresa bertan, erantzukizunen igoeria, hori beha dinakin batera datorrelako, edo, hori bez, hiri bizitzak, eta, bueno, aldaketa horreik, eragin lehizke, elduarora heltzeko, hori, faktore bat. Adibidez, datu bat mutiarren, Christine Collier, deitzen dane, medika baten esan da, ikerketa banen arabera, 30 urtetik gorako emakumeen 35,2ak pairatzen dau aknia estresa eta kutsaduran ondorioz. Ez azkenean akni bada gauza bat lotzen dela asko hori da. Eta ez dago zer ikusirik horrekin. Baina, bueno, beste barik, bada adintarte bat, nun bai emun bijakon apur bat norberan zaintzai eta apurat prioridadia. Baina, bueno, apurat datu konkretu batzuk eta emuteko holan, memoria lehen aipatu memorian asuntua eta egisa da gure memoria 20 urteren bueltan heltzen dela bere puntu gorenera, bere plastikotasuna hor dau atope, eta 30 urtetik aurrera gure burmineko hipokampoa euskurtzen doia, orduan, hasi geike poliki-poliki oroimen memoria lapsusak eukitzen. Ala! Horregu, ez dut gura esan, derrepente, azten bihatzen izin zaren, baina, bueno, derrepente igual, hitz baten bilaz oiaz, eta hitz hori jatzu etorriko, eta, bueno, azala idago kixonez, azala, 30 urtetik aurrera, kolagenuak elastina eta azido hialuronikoak bere kabuz fabrikatzei usten dotzo, orduan, zoritxarra zorzekaten da, malgutasun baten murrizketia, orduan, normala izaten da, dinonen buelta, lehenengo zimur markauak eta agerketia, ez gauza bat azkenean irrebarra itxen duenean mismamente, da noi urtete jakun zera horrek, zimur horrek, bertan geraketia. Orokorrian gorputzei dago kixonez, 30 urtetik aurrera, hamarkada bakoitzien jasota dau, 3 eta 8ko muskulu masa galtzen doiala. Ui ba. Eta seguridad esan horrek gure metabolismoa geldotu itxen dala. Horregatik, nik horrean, ikustezu kuadrilako argazkiat endala 10 urte, eta orokorrian, nahiz eta danetan ez da zabatzen, baina dano gauz apura gizen hau, orokorrian. Orain, guendala 10 urte baino.
danok, eta, bueno, ja, asuntua da, azkenean ez, gorputzak aldaketak dauko, baina egisa da hori zantotzen moduan, metabolismoan burrestu itxen da, orduan horrek esan gure dau, atxeden aldixen egon da, egoera basalien, gaztetan diela kaloria gutxi, orduan, ze pasetan da, adin honekin, oindala, 10 urte jaten zauen iguala janda, seguramente gantze reservak garatuko dituzu, eta lehen ez, gaztia bazitzelako. Beste barik. Bueno, baina ez du zertan txarra izan horrek, ez? Ez, beste barik, baina gure tizan, askotan zaten duzu. Ez remedio horrela hartze hobe. Ja lo creo. Baina egisa da, askotan zaten da, ez, nik jandut beti berdina, eta hori igual ez, lo dixeu nau, eta bizitzia holako da, no pasa nada. Eta, apurrate bizitza sexualian eta sartuta, nik uste hemen azten diela gutxi gora berako aldaketa nagusiak, bale? Adibidez, gizonezkoen kasuan, 30 eta 40 urte bitxartian, azten da, esaten da, ez, sexu desira potxoat murrizten ez, beti lotu da, ez, azkenean gizon den ez, nahi sexual eta ase ezin hori bat ez begaztaruakin, eta, apurrat moteltzen doia asuntua, segatik, uste aipatu izan gaudela hemen gizonezkoen zikluan engaunean berba, testosterona mailak urtero 102 jaselako murrizten 30 urtetik aurrera. Noski horren bai dauko estresakin lotuta, loturialen esan duenakin, ez, bizimoduakin eta oso lotuta. Baina emakumezkoetan aldiz, 30 aurrera izaten da sexu desio handixeneko ero hamarkada bat, azterlan, ikerketa baten arabera. Hau noiz barkatu esan dezu? 30 urtetik aurrera. Nik entzuna nuen, ni baino helduagoak diren emakumeen artean, ez edukitzeko beldurrik, ez? 40 urte betetzen dituzun urte hori izaten dela batzuetan, dagoeneko 40 urterekin sexua harremanak inoiz baino hobeak direlako. Hori ez da daztu behar bizitzan. Nik karrerako 3. mailan osasun mentala motezuzkun irakasliak, Martak, arek justo sexu asaldurak eta genbiltzenian lantzen, eta arek esan zuzkun. Zuek uste duzu egoin, ondo zabitzea, universia etorsarie, eta ez kriston askatzia esan duzuela, eta esan dabe. Niko inbertan berrota, ez teiz maz dute zaukon, eta ari esan zuzkun. Nire sexu horik onena, seguramente urte honetan biziten, eta zue begala biziko dozue. Wow. Eta hori jasoten da ikerketa horretan, hori sexual hau moduan jasota dauzela, emakumezkoen 30 hamarka hori, 20 hamarka da baino. Ui, ze interesgarria. Egisa da, eta hor, nitako interesantiena oin dator, dala, loturia, ez da ondorio argirik, azkenean izan dututez, gizartia oso dinamikoa kasu honetan. Baina lotura eukileike, guk 20 urteren bueltan gabiltzenian, norberan gorputzan eta sexualidadian autoesagutza borduen azten da, eta gizonezkoena, igual 10 bat urte lehen hau, eta segurtasunakin eta esperientziakin, eta beste jarrera bat azten garelako hartzen igual, bizitzi daukizionez, eta bat ezben norberan gorputzakiko dudabarik. Badakizue, nik badaukatorrela bitxikeria bat kontatzeko. Oain dela urte asko, gaztetan elkartu ginen lagun batzuk, eta hasi ginen, bastakit ez, astentzara izketan, eta irudimen handia genuen, egun hartan, ez dakitze gertatu zen, baina egun hartan bereziki, irudimen handiko emakumea ginen, eta hasi ginen pentsatzen, zu aur bat zarenean, badaudela gezur kolektibo batzuk, ez, gure gizartean, eta adin batera iristen zarenean gutxi gora bera, aur gehienak adin igualtxuan, gezur horretaz jabetzen zarela, ez, badakizu, ez, bonekin zer ikusia duen gezur batetaz jabetzen zarela, eta, hori, ordura arteko bizi ginela pentsatuz egia zela, beste gura, ez, ordura arte ezagutzen genuen azela egia, eta bapatean, bazegoela beste dimentsio bat, ez, eta hasi ginen pentsatzen agian, 30 urte betetzen ditugunean, beste egi bat deskubrituko dugu, eta ziur gure bizitzako heldu guztiak ari direla izkutatzen zerbait, eta beste gezur kolektibo bat dagoela, eta 30 urte betetzen dituzunean, etortzen zaizun norbait, 30 urte baino gehiago dituen inguruko norbait, eta esaten dizu, begira, bizitzan, hau eta hau, eta beste dimentsio bat irekitzen dizu, eta beti esaten dugu, geroz eta gertuago gaudela, oso urduri gaudela eta zai gaudela jakitearren 30 urte egindakoan sekretu erakutsiko diguzuen agureek, Julen.
agure daitu didazu. Guau, gaur oso gogor, Asteak dara matza. Vale, oso gogor. Ez dira orain esan behar zer den, 30 urte egiterakoan kontatzen dizuten egia interesgarri hori, baina esango diazu? Hori guk adina jakitea litzateke. Adina. Musika mesedez. Ba hori. Nik uste dut egi horrek oin bertan nahiko grisa izeteko itxura dana daukola. Zen leike aprobat, beteta zauen gota urte sakotzu nian, nekiko zaula etxia, lana, eta nizton tortifan leikela, asuntu. Bai. Ez dakit. Esan dizuet, hori guk adina jakitea litzateke, beraz? 30 iristen zaretenean... Bagoiz bidea, lasai. Kontatu. Tranquil, bagoiz. Nire zauria ez da zurea. Lehen apurtxo eta aurreratu ingare, baina, sartuta apurate ez, sexualidadean apurate egixada eta jasota dau, horixe ez, amarka da honetatik aurrera, jasota dauela izango dela, seguramente biziko duen sexurik onena do. Bizitzaldi hortan, ederra izango dela. Beti belotuta hori, ez? Jakitxian norberak zer gure dauen, zer daukon gustoko, irekixeu gauza, esan dugu moduan, igual gauza berrixak probetako. Askotan, hasiko gare gailentzen baitxa gure norberen topaketen kalidadia, kantidadien gainetik, eta, azkenean beti sexua planteauta, beste pertsona batzukin elkarbanatutako horrekin, norberan autoesagutzatik eta bebai. Urduan, esan duen moduan, aholku batzuk emutera baldin bagoiaz, ez, geixau gozatzera edo bideratuta, aztelen honei buelta aprobaten muteko, loguretuta gauzela eta. Nik uste badala, ez, lehengo gauzetariko bat, esan duten moduan, kopuruan gauzia, ez, askotan, kritika izan dugu edo, ez, feminismoak kritikatzen duen gauzat bai da, ez, azken baten, gorputzen erabileria, gorputzen zenbakixak izango aldien moduan erabiltzia eta esango nauke hor badaukuela zer esanik, ez? Badala momentua kontaketa batei edo, ez? Emuten da, ez? Geixen daukonak beti be izango dela kasu hontan aberatzena, baina, nik ustote badala momentu ez, usteko kontetiai, zenbat aldiz itxen duen larrutan edo, ez dakit, astian, hilabetean, urtien, ez dakit, oso personala da, eta esan duten moduan, asko gehiago hasiko gari galientzen, topaketa horrein kalidadia barkatu, kantidadia baro, esan moduan, bai elkarbanatutakoa danian, bai norberakin danian. Hori izango litzake honena. Aurreko baten be, ibiligitzen nian komentetan, ez, ze ondo dauen, ez, denpori hartzia, ez, sexu harmanak ebitxeko, ez dakit zer, egixada, eta hori bez, askar bat aurreko baten zangamen moduan, ez, hori da nik gustataku, baina benetan garrantzitsua dela denpora dedikatzia. Eta kontzeptu oso kurioso bat deskubrirudot, ditzen dena mindful sex. Ez naukon entzun da, eta ez apurrat mindfulnessak bultzatzen dauen azkenean meditazioakin eta daukon loturia, ez norberan momentuko egote eta sentitze hori, ez bakarrik egon baizik eta sentidu momentuen dana, apurrat sexualidadera ekarritxa izango litzak, ez apurrat ezitxia gauzak inertziaz baizik eta denpori hartuta eta hortara, zagurut esan. Eukide isen daukuen bizia jetrea honetan leku bat bebai. Nola izena du? Mindful sex. Baina, mindfulnessakin lotutako zera pentsau jata. Kasu honetan, emakumezkoa galdin magare, edo bentsate vagina baldin badaukou, alua kasu honetan, bai hasi leike, lubrikatzia ez da izango indala marrorte moduko ona, ez beti, baina, bai, izen leike momentu bastante ederra, gure praktiketan lubrikantiak sartzen azteko, ez bagabiz ja honezkero, horixe ez, benetan, esan duen lehen kolageno eta azido hialuroniko alera horrekin, asilizkelako penetrazioa okene harremanetan, mina edo, deserosotasun bat, edo tirantetasuna, igarri leike, eta azkenean horrek eragiten dau noski, ez? Basaio horrein kalidadia murriztia,
eta ez dugu, hortako hori batez be konpondu leikenian, ez? Ez dakit oso erresa, dalako kasu honetan, lubrikante bat sartzia tartian. Gerora noski emuten bada egoeria eta lubrikante bat gehitxuta eta lata behi gartzen ditugu hori, tirantezak barkatu, ero, molestiak eta, beti gerturatu geike zoru pelbikuan aditu dan fisioterapia baten gana, eta, ningu terapia, erakutziko dozku zerdien kegelarik, eta kengual, eta, lakotxe gauzak. Ero bai, apurat, mindfulnessakin eta lotuta, zoen aldarri bat itzala, espektatorin geixau ez. Ez dauku ja denporea hortarako. Espektatorin petzatu dit, ez, dator apurat espektadore zera hortatik, ez, apurat berriro aktibo izatera, ez, norberan praktiketan, ez, azkenean, ez da de paso egotia, da sentsazio ez gozatzia, ez, hori, ez dakit, eta ez egotia pentsetan, nahi bestiak zelan ikusiko duz, ez dakit zer, espektazio horretatik ez, momentua bizita, punto. Eta gero, zelan da, hau guztau jat, pentseta jat ezaguna dala kontzeptu hau bat, ez BDSM praktiketan eta holan, bai pentseta jat ezaguna dala kontzeptu hau, baina igual orokorren zain beste, azkenean ez, dala anglizismo bat, gaur egun oso modernoak dien anglizismo honekin, eta dala aftercare. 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 Hori da, ondorengo mimito. Hori da, basikamente. Bai, da apurat, bakitu zer dan, hori, pertsona izateko lehengo maia, nik uste torti doia l'asunto, ez da izen biharremen ezer berez isa, garratzitsu edala azken baten ez, hori seksual harremanak euki hostien, norberakin, elkar banatuta, dedikatzia denpora batez ondorengo minutu horreiri, balorazio bat itxeko, bestakit, balorazioa gulotesan ez dut zaten. Blok bat atarata hor. Reseña bat, hori da, ez da hori. Begira, 3. minutuan, hau gertatu da, eta gero 4:45 markan. Hori da, ez da hori bakarrik, azkenien da apurat konektatzea dana daulotuta, oinarte aipatzen ibili garen gauzekin dala apurat, albokua baldin badauko, albokuak gure dana, pertsona horreiri merezi dauen duintasuna mantendu, gurotesan, zaindu, bai alde batera eta bai bestera, norberak imakare gauzenian, balor, hauzel, ez dakit, da apurat, momentuen egotia, ez egotia ausente hortan. Eta erregisa esan, aukera politxa dala ez, lehizan duen bebai izen leikelako, azkenean esperientzian arira, bebai gure burua bai apurrat ez egotia enkarratu gure dana, eta ez, jostaiuak sartzeko aukera ederra bai zeleke, batez erosteko aukera dauko belako, eta oinala 10 urte igual esain beste. Eta bai, ez dakit, gozatzeko eta sexua bizitzeko badauzela beste 1000 modu, askotan ez, guri erakutsitxako bideo horretatik bidezidor pila bat urtetzen diela, eta esen leikea adin politxa esen leikela horretatik galtzeko. You said, see, look at that, yo. Stacked on top with your brothers. Orduan, gure bozu laborben moruan emongeik ez, zelan biziko gure egunerokotasuna hemen eta ez, 30 urte biziketan dugu, bizitzen ditugu barkatu, eta zer beteten ditugu, eta zer da dugu, zego mendiuki geike. Lehenko gauzia, da, apurrate, norberan asalak eta mantentzeko eta ondo goteko, bada importantia lo itxia. Eta bada gauza bat ez duguna itxen ondo. Zuek, zemat ordu uste dozue benetan jasota dauela lo inbiko litzakela osasuntxua izeteko? 8 ordu esaten dute, ez? Nik 9 izango nuke. Bai, nik ere 8 hortan egon. Bale, tartia dau jasota 7 eta 8 bitxarten. Badauz pertsonak 7 ordukin funtzionala dienak eta euren metabolismo neuronal danak eta on point dauzela. Orduan, mesedez, ezin 6 ordulo. Eta ez ni 6 ordu nahiko, ezin 6 ordulo. Hori, mai honetan... Albada, mesedez. 6 ordukin ez dut moten denporia, ezagupenak finkatzeko, eta memoria berutza baldin badoia, imagina, gaur gauzagatik hasi eta bixer ahaztu ingo dozu. Uste ez dituzula... loarena da orduan. Claro. Niak eskatzen hasitan. Zituzu konplizerik honenak topatuko mai honetan. Oso gaizki. Bai.
benetan, priorizaizu zeuen burua. Horti doia loturia. Eta oin arte zeu aipatu, baina, bueno, bere biziko importantzia dago adin batetik aurrera, bueno, adin danetan, baina ez galtzia otxuria norberan burua lastan eta norberan burua masturbati, vale? Osea, badaukala estresa murrizteko sekulako aukera ona da, kaloriak erreten dibez, esan du lehen ez, gure metabolismoan murrizketan da, orduan gu horrekin loturia aukiko hobeto loitxe lagunketan dau, norbairan plazerren muako beto ezagutzeko aukeria muten daun, divertitua, todo beneficios, hori da onena. Elikadurakin bekibiko gaukea probate aldaketia, eta, bueno, horri da nik uste elikaduria, eta, bueno, norberan afizinuekin apurtxea lotuta. Baina esango gauke, gaur egun bixamoniak ez da, irauten endela marurte irauten zaunak. Edo nire kasuan behintzat. Gaur azterena da, eta nire gomin gaina alpargata bat baldin botzen moduan. Eta lehen jate pasetan alako. Lotxagabea. Bueno, begisa, baina, bueno. Lotxagabea zergatik? Esatiarren. Onartziarren. Hori da. Iritsiko zaizu. Joe. Iritsiko zaizkizu 3 eguneko ajeak. Buah. Ez, a ber, 3 egunekoak ez, baina pare bat, pare bat, bai. Orduan, bueno, bada egisa, asibiko gitzela poliki ez, eraten duen alkohol kantidadia murrizten, horrek, zuzeneko eragina dauko gainera gerora, ez, sexua harremanak eukitxea baldin badi, alkohola ez da pelagun, esaten da ez, osto desut esaten egun batetik ez erateko hori esposu nahi, baina, bueno, kontsumoa bai minimora bai murriztu beko ginuela. Rutina bat eukitzia orokorrian, bai zaintzai dago kixonez, bai apurat desmadre momentu herrik, desmadre gultzen norberan bizitzea organizetako orduan, agenda bat erosi eta erabili. Noski, logika dauka. Zorain arte buruan gordetzen genitu, baina ez gara gogoratzen beraz behar dugu agenda bat. Ez que egisa da. Eta bueno, bastakit, Gustau Gatazko irakurri duten esaldi bat, jantezala, aplikau geikela, emetik aurrera, ongizante mantra bat edo izango litzakela, hidratatu, hausnartu eta masturbatu. Eta Gustau Gatazko. Oso ona. Orduan, esaztu, ura eran, asko pentsau, eta ondo pasau. Sunrise, sunrise, looks like morning. Aizu, apuntatu duzu, Ura edan? Beitu june, kasualidadia. June udaraten ari da. Bai. Ez, baina, bueno, bada modu bat, ez, eta, nik ez dakite zeuen kasuan, baina benetan nik inguren badaukat jentia oso ardura, ez da ardura bat, baina azkenien, nik uste dut, 30 urte, hamarkada horreiri badauzela, azkenien esarritxako gizarteko uste batzuk, ez, norberan buruan asko pixatu leikienak. Ez dut pentsetan, bintzat ez dut pentsetan nire kasu nolan danik, baina, bueno, tranquilo, 30 urteak ederrak diela. Nik uste dut baita ere, jendeari bizimodua aldatzen zaion hamarkada ere badela kasu askotan. Bai. Kuadrilla berean, bide oso ezberdinak markatzen diren hamarkada da, eta horrek ere batzuei gehiago egiten die, beste ez dakite, ikusten dituzu akaso zure inguruko guztiak seme-alabak izan da daudela, eta akaso zure burori galdera bat egiten dituzu, eta... Bai, bueno... Ze asunto edo? Emakumeontzat beretziki, uste dut lehen ikusi dudala datua, hemen Hego Euskal Herrian behintzat, Europako zerrendetan iaia azkenak gabiltzala, hau da, beranduen aurduntzen garenak Euskal emakumean garela. Baina bai, lastimia pena, esango zeuken Buelta maten zai horri. Noski baiet. Noski baiet. Esan dut, nire aititak esango leuken moduan, lastimia pena. Esango tzuta. Zartzearen beste aldean zer dago? Ez zartzea, baina ez zartzea da hilda egotea, beraz? Bai, ez da, osagotan, aukerak bisek planteauta. Aukeren artean onena zartzea da. Bai. Eta bai, ez dakit. Nik pentsetan dut baitxa hori aldatzen fango dela, eta ikusitxa ez, azken baten aukerak oindala 40 urte zienak, 30 urte betete zienean, eta oin ditugunak ez dut petzetan berdina dienik inondik inora. Eta ez dut uste, petzetat badabela nahiko zabalik, ez? Oso nahiko edatuta pentsakero itzaten dana, ez? Ez gaur egongo gaztiek ez da begura, ez da ize, gaur egongo gaztiek ez da begura inla, gaur egongo ez da. Eta, en plan, bueno, igual norberan aldarrixak egoerara moldatu bihar die, eta horren kiko koherentia dien burrukak aurrera eruan. Eta, bueno, norberak burrukatu bieko dau beria. Gorka galetzen du, ze edadera arte
ze adinekin bihurtzen da norbait zaharra. Nik ostegunean 44 urte egingo ditut. Ba, Zaharra, teoriaz, hau da, zahartzaruan sartzezan 75 urtek. ba hori, pentsa gorka. Zenbat geratzen zaizun aurretik. 75, 70. Eta esango neuke be, helduko dara momentuan nun hori aldatu inbiko da. Osaztu pentsetan gaur egun 75 pertsona zaharra danik. Eta gainera esango nuke euskeraz zahar hitzak ez dala gogorra, moduan, ez dakit. Baina erderaz da viejo. Eta nik uste dut konotazio askoz negatiboa bat daukola, eta horregatik badauze, bari ez, pertsona heldu asko, esan duzena, jo, no, niena zaharra naz heldua, zaharra dio trapuak. Bai. Eta egisa da, karo, helduarua eta zahartzarua hori, bueno, beste barik, aurrera. Ba, aizu idoia, eskerrik asko lasaitzagatik urte betetzeekin kezkatzen diren pertsonak. Hori da, tranquil, ez da pasan ezebez. Eta urteak fainala, seguramente, gantz geixaukiko gorpuzian, ule gutxi hau. Hidratazio gutxi hau, titixak apurra bera hau. Baina, bueno. Baina jakituria askoz gehiago. Ekilikoa. Saber qué es lo que fui. Aguantar la respiración. Ba, agurtu egin behar dugu gure idoia maitea, gure idoia xarma maitea. Azken aldixan etortzen asolako goguekin itxagatera supermotza. Supermotza baita geuri ere. Baina hau irratia da, eta bagizu irratian horrela ibiltzen garrera batzuetan azkar, bai, sexu harmanetan bezain beste. Bai. Ba, hurrengora arte idoia, eskerrik asko. Zeuei. Agur. Agur. Pour intensifier notre protection commune aux frontières avec une véritable police de sécurité aux frontières extérieures. Nous devons le faire pour notre sécurité. Moi, aujourd'hui, ça m'est arrivé, mon cousin il était décédé ici, donc je ne veux plus que ça refaire encore une autre famille. Garbi dago kontrol hori egiten da fenotipo araberan, ulertzeko itxura. Kontrolak ikusita, migranteak eta beste bide batzuk hartzen da hoie, bide arrisku hauek eta noizipein erizotzakaz topaten gara, ez? Je suis désolé, ni Niego, Ouyo et encore moins moi, nous pouvons infléchir la position des États. Zubiak irekitzea aldarrikatzen dugu behin eta berriro. Kontrolak kentzea, hitzetik ekintzara pasatzea erabaki dugu. Eta zubia ireki dugu. Esaldegitik atera naizenean, argi eta garbi izanen, urrengo arte, migranteak segituko dute pasatzen. Une fois que tu fais le passage, il y a beaucoup des autres bénévoles qui vous accueillent et qui vous amènent. Bideak podcasta. Ostegun eta igande goizero atal berri bat naiz irratian. Eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Naiz irratia eta Mediabask. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Attention please, Beñat Iturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan oinetakoak ondo ditu, galtzerdiak ere bai, hankautsi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutxiz, programa hankutxik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzetik ekarri zuen moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautsi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Ba, arratsaldeko 5 dira eta bagoaz Naiz Irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera Xabier Kreuet. Orain arte, Eskoziako osasun ministro izandako Hamza Yousaf, SNP Eskoziako alderdi nazionaleko buruzagi, aukeratu dute eta ondorioz, Nicola Sturgeonen ondorengoa izango da gobernuburu gisa. 37 urte dituen Yousaf, Eskoziak duen lehen gobernuburu musulmana izango da, eta bere lehen hitzartea argi utzi ditu bere helburu nagusiak. We will be the generation that delivers independence for Scotland.
Where there are divisions to heal, we must do so quickly, because we have a job to do. As a party, we are at our strongest when we are united. Eskoziaren independentzia lortuko duen belaunaldiaren parte dela esan du SNPko buruzagi berriak eta alderdi kideei batasuna eskatu die helburu horren alde egiteko. Beste ildo batetik, 3 langile larri zauritu dira andamio batetik erori ondoren Durangon. Larrialdi zerbitzuek esan dutenez, Arando Oñotorre izeneko eraikinean, aldamiotik erori dira 3 behargin eguerdian. Helikopteroa eta larrialdi zerbitzuak bertaratu dira eta momentuz ez dago berri gehiagorik. Eta bukatzeko, bada garaia Euskara Ofiziala eta Kitxo lelopean 2 elkarretaratze kale ekintza zuzen bat eta mobilizazio nagusi bat iragarri du Euskal Herrian Euskarazek. Nafarroako hainbat tokitan Euskararen ofizialtasuna bermatuko duen lege berri eta eraginkor bat eskatzeko. Eremu ez Euskaldunean hasiko dute mobilizazio zikloa apirilaren 22an, 12etan, bardeetan egingo duten ekintza zuzen baten bidez. Eremu Euskalduneko elkarretaratzea igantzin izango da berriz apirilaren 29an, 7etan. Ondoren, maiatzaren 6an, Manbitan Tafaian, eremu mistoko elkarretaratzea eragingo dute. Azkenik, mobilizazio nagusia izango dute Iruñean, maiatzaren 13an, 12etan Konstituzio plazatik hasita. Eta besterik gabe, zuekin bueltan gaude. Eskerrik asko, Xavier. Bagoaz aurrera musika goxoarekin. Home again, home again. One day I know I feel home again. Born again, born again. One day I know I feel strong again. Lift my head. Many times I've been told all this talk will make you old. I'll close my eyes, look behind, moving on, moving on. So I'll close my eyes, look behind, moving on. Michael Kiwanukak Moving On esaten digu, abesti honetan, eta horixe egin behar dugu. Moving On, aurrera jarraituko dugu. Junek gauzatxo bat kontatu behar digulako. Bai, eta gian jokutxo bat egingo dugu. Ui, urduri nago. Julen arpeiak ez dugu izan. One day I hope to make you smile again. I won't hide. Ohituraz beteta bizi dugu egunerokotasuna. Esnatzerakoan hobea egin, gozaldu, dutxatu eta jantzi. Lanera joan, gero bazkaldu, lanean jarraitu eta etxera itzuli. Orduaren arabera askotan afaldu eta bakoitzarentzat tartetxo bat hartu eta gero lotara joan ohi gara. Ohitura horiek hartzerakoan egunak antzerakoak bihurtzen dira. Baina duela 4 urte Euskal Herriarentzat egunerokotasun horretan parte bihurtu zen joko bat argitaratu zuten. Egunean behin. 4 urte. Then I feel no fear. Then I feel no 2019aren amaieran, egunean behin bakarrik jokatu zitekeen joko bat argitaratu zuen kode sintaxek. Egunean 10 galdera, gehienez 3 minutu hori erantzuteko eta puntua jokoan. Taldeak sortzeko eta lagun artean lehiatzeko aukera ematen duen joko honek, espero baino oi hartzun handiagoa lortu zuen. Gaur egun 100.000 deskarga baina gehiago ditu jokoak, 1000 talde daude sortuta, kuadrilla artekoak, herrietakoak, lantokietakoak, eta 4 urte eta gero, 52.000 pertsona inguruk hartzen dute parte astero-astero. Nork ez du ezagutzen egunean behin gaur egunez. 11. denboraldia jokatzen ari gara gaur egun, eta datorren ostiral honetan finala jokatuko da. Lehen denboraldiarekin egin bezala, lehiaketako 11. denboraldiko finala aurrez aurre egingo dute, martxoaren 31an Donostiako Miramongo Parke Teknologikoan. 6etan ekingo diote saioari, eta Kiki Amonarrizek gidatuko du. Denboraldi honetako 100 jokalari onenak lehiatuko ahalko dira. 4 txandako finala izango da,
utxetik hasiko dira finalistak, eta 25 sari baino gehiagoko sorta prestatu dute. Epa! Bueno, aipatu behar dut egia da, 100 jokalari horiek direla azkeneko aldi honetan denboraldian oberena geratu dienak, baino izena eman behar dute parte hartzeko, eta agian 101. 102. horringuruan geratu baldin bazeate, agian parte hartzeko aukera izango ez dute, jendeak ez baldin badu izena ematen. Oposaketetan bezala. Hori da, antzeko. Bueno, zagitzu jarraitzen duten jolasten. Ni naiz pixikat traola drama queen. Hau da, nik ez badut astelenean jolasten, ezin dut aste osoan zehar jolastu. Bale, niri logikoa iruditzen zait. Eta orduan zer gertatzen zait, azkeneko 3 hilabeteetan astero astelena iritsi eta aztu egin zaidala jolastea, eta beraz ez dudala parte hartu zakit. Denboraldi honetan. Denboraldi honetan hori da, bai. Julen, zu jolasten ez du? Jolasten nuen, hasieran ez nintzen engantxatu, eta ni sartu nintzen egunean behin, deskargatu nuen egunean behin kontzertu batera gindoa zen, lehenengo aldiz gobernuen talde batekin, aspaldiko partez, eta furgonetan gindoa zela. Taldeko partida jokatu behar dugu, eta ni horrela gaitu nintzen, zuk ere jetxi eta sartuko zaitugu, eta egia esan horrelako jokuen oso zalea ez naiz da jetxi nuen, eta gero kuadrillako taldean, eta ez dakin sartu ninduten, ibilin temporaldi batzuk egin nituen, ez dakit zenbat esan duzu da zela? 4 urte, 11. denboraldia. Erdia baino gutxiago. Egin ditut, baina, esan behar dut. Ona zarela? Aste batean, astezkenera arte, astelenetik asteazkenera, sailkapen nagusiko lehenengo postuan joan nintzen. Gero ostegunean kuxida de galanta egin nuen, eta joan ziren, baina, bai, 3 tita, eta... Wow, 3 jarraian ustut ez ditu darla inoiz egin. Nik orduan bakarrik. Nik ez dara. Baina ez zaude bigarren kafeko egunean behineko taldean? Hala bai. Esango nuke ez? Ez dut uste. Eskerrak. Ona balin bada, nik nahiago dut ez balin badago. Eske ja utzita aspaldi utzi nuen, eta... Nik bai dauzkat, nik jarraitzen dut jolasten. Gainera, pixkat zaila da nire inguruan ez jolastea, ze nire bigurasoak dia, beti ondo jolastu, gainera ondo jolasten dutenak, nire aita beti goiko postutan dabil, eta nazkamaten du, bere aurka jolasteak. Orduan, bai jarraitzetela jolasten, herrian dago talde handi bat, eta orduan egin dizuetena da, prestatu dizuet, egunean behineko 10 galderak prestatu izkizuet, azkeneko, niri azkeneko astean ateratako galderak dia, ez dia nik asmatutakoak, egunean behinek galdetutakoa dia, eta pena da, ezin izan izkizutela, zer herri da hau argazkiak eta ez hasteko orain pixkaten hasten. Orduan, joango naiz, 3 aukerak emango izkizuet nik ere, eta ezakit apostu egin edezuen orain zuen artean. Orain kroketaren bat. Hori esan berron badakizu irretxai honetan apostuak beti kroketekin egin izan ohi dira. Eta berdinek urdintzen ditugu. Baina tira, egingo dugu apostua, egingo dugu. Zuk esan dezu ona zinela. Oye, ni ez txarra nahi. Bueno, da... Nik ez dut esan hona nintzenik, Esan duzu. Momentu hona eukizuela. Suertez aste batean zer gertatu zen, baina nik ez dut esan inungo momentutan, egunean behinen jokatzen hona naizenik. Bale. Bueno, lehenengo galdera. Euskal kostaldeko ekialdeko azken herria zein da? Baiona, Angelu edo Bokale? Bokale. Zein esaten zuzuk? Bokale. Bale, neri egunean behinek, Angelu, esan zira. Beraz, oraingo zero. Esatekotan egon nahi zen. Euskara batuak, euskararen bilakaeran izan duen garrantzia nabarmentze aldera, gizakatea egin zuten Donostia eta herri batek. Oiartzun, Errenteria edo Pasaia? Errenteria. Julen? Errenteria esango dut. Bai, bale. Bana orain. Biok asmatu dugu? Bai. Baina esan egin zitatelako nik, bestela ez nekien, Kopiatu egin didazu. Bai. Bale, 3. galdera. Zein da planeta gorria? Hau berria da. Marte. Martitz. Aukerarik eman gabe. Martitza. Bale. 4. agian pixkat zailagoa, eta nik hemen egia esan dudaino, baina osmatu ginen. Anfibioek nondik hartzen dute arnasa? Larru azaletik, ahotik, edo bietatik? Bietatik. Larru azaletik. Bietatik. Ai, kroketa dastatzen.
Goaz daietako bat, ikergalartzak zenbat urte ditu? Aukerak. 40, 46, edo 49. 46. Berrogeita bederatzi. Julenek puntua, empate orengoan. a ver nola dijo nau. Carlos Arguiñan non jaio zen? Getarian, Zarautzen, edo Beasainen? Beasainen. Bueno, vale. Zein herrialdetan dago Gixune? Lapurdin, Nafarroa Beherean, edo Zuberoan? Gixune. Nafarroa Beherean. Goiuri? Oso ziur esan duzu. Bale, nik nola ez dakidan, Julen eta fidatuko naiz eta hori esango dut. Ba, Lapurdin kokatzen da. Bi galdera geratzen zaizkizue. Manipulazio estrategiak. Bi galdera geratzen zaizkizue, ea matematiko handik irabazten du. Zenbat biztanle ditu Liginaga Astue udalerriak? 250 baino gutxiago, 250 eta 1000 artean, eta 1000 baino gehiago. 250 eta 1000 artean. 1000 baino gehiago. 250 eta 1000 artean. Epa, kroketa. Azkeneko galdera Julenek aukera dauka. Dena erabakiko dugu. Erabakita dago, norkurri duko ditu. Zein da zenbaki txikiena? 2eren, 4 edo 8. 8. Ez dut entzun galdera barkatu. Igual puntuak kenduko dizute. Tekniko geri nintzen gauzak egiten. Zein da zenbaki txikiena? Bai. 2eren, 4 edo 8. 8. Tramposa, entzun dago Julena eta trampak egiten. Nik egunen behineko reklamazio auzitegiren aurrean jarri behar dutele egitea. Ez da egia. Bueno, orain honetan Goiurik irabazi du, eta... Eta, bueno, hori, finala izango dela 31ean, suposatzen dut bestetan bezala, zuzenean halko dugula guk ere jokatu. Saiatuko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arazoak dauzkagu, baina, bueno, musika jarriko dugu, eta arazoak konponduko ditugu. Jesus, don't cry. You can rely on me, honey. You can combine anything you want. I'll be around. You were right about the stars. Each one is a setting sun. Down your cheeks, bitter melodies, turning your orbit around. Don't cry. You can rely on me, honey. You can come by anytime you want. I'll be around. Zer egin duzu, Baina streaming zerbitzuak ospe hartu zutenetik, bada lankideen artean asko egin ohi den beste galdera bat. Ikusi alduzu telesaiaren azken atala? Ezin dugu ukatu Netflix eta HBO bezalako plataformen estandatik telesaiak gure eguneroko elkarrizketetan sartu direla. Spoilerrak saiesten bizi gara.
baina ikusez entzunezko lana bera ikusteak bezain besteko gozamena ematen digu telesaien atalak komentatzeak. Azken finean, kultura berri bat sortu da telesaien inguruan. Hain zuzen ere, kultura hori omenduko dute aste honetan crossover jaialdian. Martxoaren 27tik apirilaren batera, telesaiei buruzko solasaldiak, estreinaldiak, erakustaldiak eta mahai inguruak egingo dituzte Donostian. Jaialdiaren edizio berri hontaz hitz egiteko, Patxi Presa gonbidatu dugu. Arratsaldeon, Patxi. Arratsaldeon noiz zure ere. Gaur arratsaldeko 5:00 abiatuko da crossoverren edizio berria. Dena prest daukazue? Bai, noski, bestela. Bestela, akabo, bai, dena prest, ja, jontzen aztean, hasi ginen azken, ekoizpenaren zeak prestatzen, eta ja, listo gaur atzaldeko 5:00 egin zuzen, Arkaitz kanonekin hasteko. Nik uste oso aste potenta izango dela, eta oso edizio gogorra aurkeztuko dugula. Berrikuntzekin dator, edizio hau, Arkaitzkan aipatu duzu eta ikusle gonbidatua eta gurmet telesaia dira adibidez, ez? Bi sekzio berri horiek. Bai, komentatzen dizun bezala, aurtengo edizio bat, konsolidazio, edizio bat izatea espero dugu, eta, bi nobedade, beste ditugu, alde batetik, zuk aipatu bezala, ikusle gonbidatua, eta tal honetan, kulturako pertsona ezagunek, telesaiekin duten harremanaz hitz egingo dute, ez gustokoak, nola ikusten zentzeriak, eta hori. Eta aurtengo edizioan, gaurtik hasita, Arkaitzkan idazlea, Lide Hernando Lier taldeko azlaria, Iratze Fresneda, zinemagilea, eta Enrik Albero kulturre kazetari eta kritikaria. Hauek gurekin izango ditugu, eta saioa, kafe moduko saio bat izango da, egunero arratsaldeko 5:00 Koldo Mitxelenan. Hoi izango leike nobedade bat, beste nobedadea da, zu aipatutakoa, Series Gourmet, telesaia, como su nombre indica, kontua da telesaien inguruan hitz egitea menu bat daztatzen den bitartean, eta bi itzordu izango ditugu, alde batetik afari bat, ostiralean 31an, Convent Gardenen, eta afaria, Alberto eta Laura Caballerorekin. Seguruenik jende gutxire entzungu zezkio izenak, baina horien sortzaileak Kinoikien Biba, La Kesabetina edo Machos Alfa, jende interesantea. Eta gero apirilaren batean, larun bata, goizeko 12:00 Laben, Tabakalerako jatetxean, eta, Baske Kulinari zenterreko Jorge Breton eta Sasha Correa sukaldariak eta zeria dituak dira, eta, ze garrantzia duen gastronomia telesaietan. Eta gainera okazio horretarako propio sortutako pintxoekin, aukera ona pintxoak daztatzeko eta telesaien buruz hitz egiteko. Horrela... Aurtengo nobedadeak, bai. Horrela salduta, entzule guztiak pilatuko zizkizue ateetan. Telesaiak eta janaria ez dakit badagoen bikote hoberik? Gure herrian gaina, dudik gabe. Aukera dakate zarrerak hartzeko, web horri aldean, sartu eta zarrerak erosi, besteik ez hori. Afaria edo aperitiboa. Horiek berrikuntzak, esan bezala ikusle gonbidatuak eta gourmet sail hau, baino bestela, aurreko urteetako kontzeptu batzuk errepikatu ingo dira, ez? Adibidez, estreinaldiak. Horiek pentsatzen dut zuentzat, sekulako ilusio egingo duela, ez? Eskaini alizateak telesail baten denboraldi berria, ez? Primizian.
Bai, zaila da, dakigunez, ekoizpena eta produkzioa izugarria da, baina aurten bost estrenaldi izango ditugu. Astelenean, gaur dituzten, Spy Master estrenatuko da, HBO Max telesail originala, eta oso bitxia, Berlineko telesaien atalean oso kritikagonak izan ditu, eta gerra hotzean girotatuko telesaia da, Rumanian, eta oso interesgarria. Bihar asteartean Tabakaleran, kasu honetan Tabakaleran, Rapa telesaiaren bigarren denboraldia duko da, esklusiban, Movistar Pluseko plataforma den telesaia da, eta thriller bat da Galiziako lurretan, eta Javier Kamara, eta zitasuna da Javier Kamara eta Monika López protagonistak gurekin izango ditugu, telesaia aurkezten eta solasaldi batean. Gero, asteazkenean, bueltan Koldo Mitxelenan, Self-Tape, beste estrenaldia, kasunetan Filminen serie berria, eta Joana eta Mireia Bilaputx aurkezleak eta Barbara Ferrez zuzendariak ere parte hartuko dute gurekin, eta beste telesaia aurkezteko, eta solasaldi batean aritzeko. Ostegunean oso bitxikeria Bose telesaiaren hirugarren kapitulua proiektatuko da, eta ez da estrenaldi bat izango, baina da Sky Showtime telesaia, baina modu independentean ikus daiteke kapitulua. Eta oso kapitulua bitxia gaina, Bose eta Julio Iglesiasekin izan zuen harremana, eta Jose Pastor, Bai, oso bitxi izangoa, suposatzen. Eta asuntoa da Jose Pastor protagonista, Isabel Vázquez gidoilaria gurekin izango ditugula. Eta azken estrenaldia larunbata arratzaldean ailegatuko da, AXN, kasu honetan, eta Three Pines da telesaia, Alfred Molina da protagonista, eta Luis Peniren elaberrietan oinarritutako thriller bada, oso elaberrionak die, eta espero dut serie horrela izatea. Eta hauek izango lirateke aurtengo estrenaldiak. Nik aitortu behar dizut Three Pines ikusteko gogo handia dudala, irakurri dudalako The Crown telesaieko ekoizleena dela, eta eta hori ikusi, eta gainera Alfred Molina protagonistatzat, nik uste dut telesaia hau, ez dakit, harribitxi bat izango dela. Alfred Molina oso nik, egia esan novelak irakurri ditut, Gamash da protagonista, eta ez dakit, inoiz imaginatu Alfred Molina protagonista zea hortan, baina, ganoraz ikusiko eta nola dagoen. Programazioa ari gara pixka bat horrela estrenaldiak, sekzioak eta komentatzen, niri atentzioa eman dit, baduzuela, mai inguru bat edo solasaldi bat autodefensa telesaiari buruz, eta nik uste dut izan dela, ez? Azkenaldiko, ez dakit, izka-mizka gehien sortu duen telesaia. Jendeari edo asko gustatu zaio edo ez zaio bat ere gustatu. Bale, arrazoi duzu. Ikusiko dugu, ze motako solasaldia, eta ze kontatzen diguten. Hoi izango da, Tabakaleran, bideo laborategian, lurrengo ostegunean, taldeko zeiterritan. Eta, gure jaialdiaren, hain zuzen berezitazuna elkarrizketetan dago. Eta, zeri buruz hitz egitea. Goatzen izan kazetari batek esan zuela hemen pentsatzen direla seriak, ez? Eta, bai autodefensa, bai beste, astean zeharri izango ditugun elkarrizketetan, helburua hori da, ez? Seriek fenomeno gisa aztertzea, ez? Nola evoluzionatzen duten, ia ekoizpen gehiegi dagoen, nola funtzionatzen duen merkatua, ia kalitatea hobetzen edo okertzen ari den, hori alde batetik, eta bestetik,
guztiz zaigu baita ere, seriak aztertzea gizartearen isla gisa. Seriak nola kontatzen diguten, seriak, ez da egit nola esan, gizartearen izpilu, hori da azpimarratzen duguna elkarrizketetan. Eta zentzu horretan, astelehenetik ostirale da, gai asko joko ditugu, ez? Artean realitatearen eta fikzioaren arteko harremana, krimenaren mundua, Ibon Martin eta Jon Udakiola, ertzaina bat, autodefensa, seria, aipatu bezala, sexua, nola tratatzen den telesaietan, intimitate koordinatzailearen figura, hain zuzen, arkitektura, nola diseinatzen den arkitektura serietan, ez dakit, adibidez fikzioaren zerbitzura dauden ezinezkoak, denok ikusi ditugu etxeak, ezinezkoak direla, ez? Gero baita ere pantaiako gorputzen normatiboen aurkako borroka, adiztasunaren aldarrikapena, en fin, gaurkotasun handiko gaiak azkenean, eta dioan bezala jaialdi honen berezitasuna azpimarratzen dituen gaiak, bai. Eta, bueno, hitzordu bat aipatzea ahaztu zaigu, eta hori izaten da urtero, ez dakit, divertigarrienetako bat, edo haserre gehien pizten dituena ez dakit, baino izaten da ez, telesaien arteko burruka eta urtengoa dragoiak eraztunen aurka. Bai. Hoi izango da larun bat atzaldean, Kutxa Kultur gunean, izan behar, lehenengo urteko nobedaden errepaso bat, azpimarratu dezakegu aurtengo estrenaldiak, eta hori, eta gero, serien bataia, klasiko bataia, eta edizionetan, nola ez, borroka ezin zan besterik izan, erastunak eta dragoiak aurrez aurre jarriko ditugu, erastunen jauna, eta zugaren etxera, eta Solazaldien, eta bataia horretan parte hartu dituzte, Adriana Izquierdo, Belén Prieto, Mikel Sánchez eta Alex Pruñonosa, eta ziur oso divertigarria dela, edizio guztietan horrela izan da, eta aurten, ze emaitza daukagun, azkena. Eta zuk Patxi, esan dezakezu zer nahiago duzun? Bi seria buena bai, ni erentzugea den etxera. Neri eraztunak ez ezkit asko gustatzen. Ez da pelikulak, orduan Tereseekin pixkat aztertuta. Erentzugaren etxera zait iruditu kopon, baina bueno, desente. Bi hauen artean aukaratuko nuke Erentzugaren. Bai, beldurrik esateko. Nik aitortu behar dizut, oraindik mindutan nagoela, duela edizio pare bat uste du izan zela, Friends eta Sex and the Cityren arteko eztabaidarekin, hori... Eta, zu den ustez? Ni beti Friends zalea naiz. Nire bai, ados gauta zentzu horretan, bai, hori, oin dela bi edizio, bai, oso divertigarria da. Bai. 2008a esan dezakegu oso urte emankorra izan zela telesaien mundurako, adibidez urte hartan estrenatu baitzen Breaking Bad telesail ospetsua, edo True Blood vampiroetan girotutakoa, baino urte hori izan zen gainera, lagun batzuekin elkartu Patxi eta serie fikziones zikloa sortu zutenetik. Zenbat aldatu da dena? Zera bat. Bai, 2008an, bai, hasi ginen, lagunen artean, ni orduan Donostia Kultura nengoen, eta antolatu genitun solazaldi batzuk, okerezpanago, Errezu Kulturetzean, baina igual, ez dakit, oso ondo juntzan, baina igual demasiado pronto, ez dakit nolatzen, ez? Baina, bueno, hortik ona, erabat, guk adibidez
jaialdiarekin, crossover jaialdiarekin, hasi ginen 2018an. Eta lehen edizio hartan, 14 saio eta 26 gonbidatu izan gituen. Eta gogoratzen naiz nola, hango edizioan estrenatu genituen Succession, lehen kapituloa, eta el día de mañana, oza, que zuk pentsa, oaien estrenatzekotan dago laugarren denboraldia Succession. Dena, ez dakit, ekoizpena eta kontsumoa haunditu egin dira, baina pandemiak gainea bizportu egin du fenomeno hau, eta ez dakit, hain ekoizpena izugarria da. Eta urte hauetan denak asko aldatu da egoera eta panorama, eta ikusi egin behar etorkizunean, nik uste momentu honetan ezin da mantendu ekoizpen erritmoa. Orduan, burbuja hau nola bait, ez dakit noiz eta nola bukatuko den, baina zeo zer gertatuko delakoan nago. Arrazoi duzu, aritu gara lehen zenbaki batzuk begiratzen, eta ikusi dugu Netflixek 2022ko azken 3 hilabetean 1025 atal berri estreinatu zituela. 1025 Netflixek bakarrik horri gehitu behar zaizkio HBO, edo Amazon Prime, edo Disney Plus, edo Apple TV, edo oiko telebista kateek estreinatutakoak, egia da, ekoizpena izugarria dela, eta bueno, aipatu duzuzuka ez, agian eztanda egingo duela honek, eta hori ez dela ona, baino pixkat aho zapore goxoarekin bukatzeko elkarrizketa, nik galdetu nahiko nikizuke, Patxi, zuretzat azken hilabetetako telesail bat gomendatuko bazenu, zein izango litzateken? Aurtengoak nola ez, The Last of Us, konversazio guztetan dago, eta, gustatu zait. Gero, hau bitzikeri bat izango da, eta Exterior Noche, Marco Bellocchioena, Aldo Mororen hilketa, estrenatu zen iaz Gabonetan edo, baina gustora. Eta gero Happy Valley, baita ere, aspalditik bigarren saioa oain dela 6 urte bukatu zen, eta Sarah Lancashire hirugarren denboraldi bat, hau Movistar Plusen dagoena. No me gusta conducir, Borja Kobea garena, gustatu zait, División Palermo, baita ere, Netflixen, teleseida argentinar bat, denetarik igual, oso bitzia dako Exterior Noche, Marco Bellocchio, filmin dago, eta azken ikusi den azkena División Palermo eta The Last of Us, eta bain Perry Mason ikusten nahi nahi. En fin, ikusten duzunez, denetarik. Eta The White Lotus, ez aztu The White Lotus. The White Lotus, bai. Hitz egin dugu irratsai honetan. Eta serie guztien artean, azken denboraldi hauetan, Better Call Saul, eta oberena. Apuntatu ditugu, hementxe zerrendatxo batean, eta joango gara ikusten, eta gure artean komentatzen. Denbora izatekotan, hain asuntoa da, gakoa da, denbora izatea, hainbeste produkzioa ikusteko. Esango nuke. Hau da, lanaldi osoko jarduna eskatzen du telesaia ikusteak gaur egun. Dudari gabe. Eskerrik asko, Patxi, esan bezala gaur hasiko da crossover jaialdia, arratsaldeko 5:00 Arkaitze Kano gonbidatuarekin, eta larun batera arte iraungo du, eztabaida, mai inguru, solasaldi, eta denetarik izango duen jaialdi honek. Beraz, animatu nahi zaituztegu joatera, eta disfrutatzera telesaien kultura honekin. Gonbidatuta zaudete.
Eskerrik asko. Eskerrik asko Patxi eta hurrengora arte. Westworld telesaieko abesti honekin egiko ditugu hurrengo minutuak. Ederki, hurrengora arte. Agur. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ojos negros de mi samba, tranquilos así. Ojos negros de mi samba, tranquilos así. Mientras que tu pobre amante... Atzean geratu dira 2022ko iraila eta hemen gaude proiektuaren lehen urratsak. Argentinetik abiatu ziren Iñaki Goikoetxea eta Maialen López euskal diasporaren arrastoari segika euskaldunen historia kontatu eta zabaltzeko helburuarekin. Nissan Micra txiki batean ari dira bidaia osatzen eta apurka-apurka abentura ari da beren neurrian amaierara iristen. Perun barrena ibili dira eta Ekuador aldean dira une honetan. Dena den, azken hartu emanetik ona egin dutenaz eta geratzen zaien hitz egiteko, bigarren kafean ditugu beste behin ere Iñaki Goikoetxea eta Maialen López. Arratsaldeon guretzat, egun on zuentzat bikote? Kaixo, egun on. Egunon. Zer moduz? Ondo, momentu honetan Ibarran gaude, Ekuadorren. Esan beharra dago, hemengo Ibarra eta Gipuzkoako Ibarra sinituta daudela. Aha. Eta justo gaur bi pertsonekin geratu gara, bi historio berri kontatzeko. Begira. Bueno, entzulei esan behar digu, esango dute, ja, astelenetik ja lanean, ja geratuta daude, elkarrizketak egin, historia kontatu, baina azken egunetan nolabait ere, arnaz hartzeko tartea ere izan duzuen, Galapago uhartetan ibili zarete. Konta iguzue, nolako esperientzia izan den? Bai, esan hori, Ekuadorren jadara mazkigu 2 aste baino gehiago, eta azken astea pasa dugu Galapagos uhartetan, eta, bueno, baldekuneko ez dakit, mitikoa da, eta gehionek gutxi gora bere zautzen dugu, bertan dagoena animaliak eta, baina bertan egon arte egia esan, ez hori imaginatzen, ze ikusgarria zen dena egia esan, azkenean da, irla paradisiakoak eta ez dakita, Formentera edo Ibizan egotea bezala paisaien gatik, baina olako animali pila topatzen dira ondartzetak aletan, eta egia esan, atxeden arteko eta eguraldi honarekin egoteko egun oso politak izan dira. Leku garestia eta internet konexioa oso txarra, baina bestela leku paradisiekoa. Beraz, esan daiteke, nolabait ere, lehendik entzuna zenutena eta kontatua zizueten hori, hobetu egin dela, bertara joandakoan. Bai, Ekuadorren orokorrean sorpresa hartu dugu, ez genuen asko espero eta asko gustatu zaigu eta Galapagosen berdin ikusiak genituen argazki batzuk eta animaliak dela, baina hain gertu egotea eta hainbeste animali bitxi topatzea, egia esan, hobea izan da, espero genuen baino. Eta kaso bate baino gehiago pentsatuko du ez, dauek irailetik ordabiltza, oporretan, bidaiatzen, baina zuen arrastoari segika dabilenak, zuen sareetan begiratzen duenak ikusiko du lanean ere ari zaretela, eta horrelako leku batean, horrelako atxeden egun batzuk izatea, ondo etorriko da.
Ja, jo, egia esan, beste bidaiareki batzukin topatu ginen aurreko astean, eta beraiegu baino askoz ere profesionalagoak dira, baina eskenean bidaian luze bat egiten duzunean, zauden tokian zaudela, prestatu behar duzu, hurrengo astean egin behar duzun, eta bi aste barru egin behar duzun, azkenean logistika zer bizitatu behar den, gainera guk bidean elkartzetak egiten ditugunez, eta kontaktu batzuk bilatu behar ditugunez, pertsona horiekin harremanetan gaude, adibidez gaur kotxea tailerrera eraman behar dugu eta hori kudeatu behar izan dugu, osea, ez du ematen, baina eta nire amak ere esaten dit, bueno, ja laizzer etxera etorriko zarete eta zazpila hilabete sabatiko pasa ondoren, bidaiatzen gabiltza eta oso ondo pasatzen ari gara, baina lan txiki bat ere behar da, orduan guk ez dugu konsideratzen ondartza batean gaudela egunero botata, baizik eta gauza asko prestatu behar ditugula, eta adibidez, Galapagosen ere Euskaldunen inguruko historio bat topatu dugu, orduan, beti gabiltza olako gauzak bilatzen eta egia esan, historio bitxi asko topatu ditugu bidean. Kontatu liteken eraino, gero pentsatzen dut, hemen gaude .eus egunean eta zuen sareetan ikusi ahal izango dela, baina zer topatu duzu Euskaldunekin lotura duena Galapago irletan? Galapagosen gutxi gora bera, irla asko daude, baino gehiago, baina 10 irla erdi handi daude, eta Floriana ditzen den irla bat dago, orduan Galapagos pizkate 19. mendean Galapagosek indar hartu zuenean Ekuadorren, hemendikan Euskaldun bat ibili zen badiru asko zeukana, gainera Siberuko herri batekoa zen, orduan bera hil zenean, esan daiteke Floriana irlako jabea zela gutxi gora bera, orduan bere ondasun guztiak testamendu batean utzi zizkion bere herriari, Zuberoko bere herriari, orduan esan daiteke erditxantxetan Zuberoako herri horietako biztanleak irla honetako erdi jabeak izan daitezkela, hori da pizkat kontatuko dugun historioa. Bueno, Iñaki, Maialen, ari gara kontatzen, azken egunetan zer egin duzuen, baina bigarren kafean zuekin azken hartu emana izan genuenean, hortxe zenbiltzaten, Perura sartu nahian, sartzeko arazoak zenituztela, konta iguzue, nola amaitu zen ura? Zelantza genituen, Peru hori gatazkak zeuden eta ez genekien egoera proposatzen sartzeko edo, eta justo hegoaldean zeuden protesta gehienak, orduan bakarrik problemak izan genituen Cuzco aldea joateko, Machu Picchu bertan dago eta justo otsailak 15 irekizuten eta guk sarrera genituen otsailak 20irako. Orduan joatea erabaki genuen, baina bidean bai geratu ginela blokeatutak eta 8 orduko bidaia 24 orduko bidai batean bilakatu zen eta azkenean eman genuen osoa gidatzen eta hor bai arazo txiki batzuk izan genituen Cuzcora iristeko. Gero bertan herrietan ez ditugu arazoak izan eta hortik aurrera ez da. Beraz, Perun hilabete osoa eman dugu eta zeharkatu dugu hegoaldetik iparraldera. Eta Perutik gero gurutzatu genuen Ekuadorrera, duela bi hiru aste gutxi gora bera. Esan duzue, Peruko sarrera hori, nahikoa ez dakit gatazkatsua edo ondo egietzen ekitela zer topatuko zenuten eta nahi zenuten egiteko moduan izango tezineten, baina hilabete hori lanari dagokionean, jaso dituzuen kontakizun eta historioi dagokienean, nahiko emankorra izan dela esan liteke, horra hainbat historioa jaso dituzue, zuen sare sozialetan ikusi daitezkeenak, ez dakit nahi zenuten guztia egiteko modua izan ote duzuen edo ez, baina gauzak egiteko modua izan duzue. Bai, azkenean gero, Perun oso ondo joan zaigu eta gainera Lima bai euskaletxe bat dago, nahiko zarra dena eta bertako jendearekin egon ginen, baina gero Trujillon ere iparraldean beste euskaletxe bat dago, eta Cuzcon ofizialki euskaletxe bat dago, baina ez dago orain arte, azken urteten ez da oso aktibo egon, eta justoren prozesu bat egiten ari dira euskaletxe hori berraktibatzeko, eta iaia prozesuri zuzenean bizitzeko aukera izan dugu, aste hauetan bilerak eta topaketak egin dituztelako, orduan, bertatik bertara ikusalizatea oso polita izan zen. Eta gero ere, guetik bilatzen gabiltzalako, Euskaldun jatetxe bat topatu genuen ere bai Arequipa ditzen den beste herri batean, eta Ikitosen ere bai dela munduko hiririk handiena errepidetik sartzeko aukerari gabe, bertara joateko izan barra edo gazkinez edo
edo barkuz, ia kasualitatez topatu genuen hor oianean, aterpetxe bat zegoela eta jabea Piterokoa zela, Nafarroko herriberakoa, eta berarekin ere egon ginen pizkat kasualitatez eta tipo oso jatorra eta oso jantzita, egia esan. Oso batzutan bai, historia batzuk oso landuta dara mazkigu, baina gero batzutan ere ia kasualitatez beste protagonista batzuk topatzen ditu, eta egia esan jende guztia oso jatorra da gurekin, kontatzen dizkigute oso interesgarriak, eta eskertzekoa da, ondo tratatzen gaituela, eta beraien bizitzak pizkat kontatzen dizkigutela. Eta horrelakoetan, Iñaki eta Maialen konturatzen gara, ez? Euskal Herrit guztitik joandako jendea dagoela Peru bezalako lurralde batean, orain gutxi aipatu duzue, Galapagoetan xiberotarren lotura badela, Perun ere Elorrion jatorria duen Luis Alberto Elorrietarekin izan zarete, Daniel Rincón Fiteroarraren kontuak ere aipatu dizkiguzue, Euskal Herriko leku guztietatik joandako jendea dago? Bai, eta gero egia zen kontatu behar da, Argentinan, Uruguain, Txilen, Kolombian, Emeritzeto gerren mendean Euskal migrazioa handia egon zela orduan Euskal Etxasko gaudela eta oso erretxa dela Euskaldunak topatzea, baina Bolivian, Paraguain, Perun, Ekuadorren migrazio hori ez zen eman orduan dauden Euskaldunak kolonia garekoak dira gehiago bizenak eta familiak eta bagian batzuk dira 8. edo 10. belaunaldia hemen daudela. Orduan, euskalduntasun hori nahiko galduta dago, baina badaude pertsona gauza interesgarriak egitenak eta beraien bila joan gara. Eta bai, Euskal Herri osokoak dira, askoten ematen du beste herrialdetan, Gipuzkoa, Nafarro eta iparraldekoak direla batez ere, baina Arabarrekin egon gara, Nafarrekin ere, Bizkaitarrekin egia esan leku guztietakoak. Hori Peruri dagokionean, aipatu dugu, jada 2 aste badaramatzazuela Ekuadorren ere, horietatik egun batzuk atsedenerako ere hartu dituzuela Galapago uharteetan, naiz eta Euskaldunekin lotura duten historiak ere topatu dituzuen. Zer aurkitu duzu Ekuadorren lehendabiziko egun hauetan? Batziton egon gara familia batekin eta familia horrek lotura daukat Peruko, Trujilloko, Euskaletxeko familiarekin eta beraiek ere antolatzen nahi dute Euskaletxe bat, orduan ari dira beste Euskal abizenak dituzten pertsonen bila eta pasara zizkiguten abizen pila bat eta galdetuz abizenak Euskaldunak diren ala ez, dauzkatelako ezagunak abizen horiekin. Eta egon ginen afari batekin beraiekin, eta hori ari dira Euskaletxe bat sortu nahian. Eta orain Ibarran, kontatu daiteke, ez da? Bai. Egongo gara, Garabide elkartea sortu zen, eta Garabiden laguntzen ematen diete beste hizkuntza minoritarioak berreskuratzeko lan egiten duten pertsonei, orduan pertsona batekin, hemengo pertsona batekin geratu gara, beraiek kitxua hizkuntza berreskuratzen ari direlako, eta euskerarekin egindako lanak begiratzen dituzte, beraiek funtzionatu duten nolabait euskararekin funtzionatu duten gauza kopiatzeko eta hemen beraien hizkuntza ere berreskuratzeko. Eta gero beste pertsona batekin geratu gara, bera Euskal Herrian bizi izan da urte askotan eta hemen orain programazio kulturalak egiten ditu eta batzutan Euskal Herriko artistak ekartzen ditu hona, beraien kontzertuak emateko, edo erakuskietak, eta bere ere hemen Ibarraldean bizi da, orduan berarekin egongo gara. Instagrameko zuen post batean irakurri dugu Ekuadorren nolabait ere euskal komunitate txikia somatu duzuela. Ez dakit, komunitate hori zabaltzen ari da, saretzen ari da, horretarako lan egiten ari direla aipatu diguzu ez, Euskaletxearen sorrerarekin eta, baina esan liteke Ekuadorrekoa oraindik ere zabaltzen ari den euskal komunitate badela? Bai, karo, kontratu gara lehen esan duguna, batzutan euskaldunak direla, abitzena euskalduna dutelako, eta orduan hori da beraien erreferentzia, eta egon ginen familia batekin berak esaten zugun 8. belaunaldia dela Ekuadorren, orduan Euskal Herriarekin lotura hori galduta dagoela esan dezakegu, ez dakite gauza asko
Euskal Herriari buruz, Euskal Kulturari buruz, Euskarari buruz, eta hori ikasten ari dira, orduan, bizkanaka informazioa jasotzen ari dira handik eta hemendikan, orain Euskal Etxe hauek Perukoak eta ingurukoak Euskara ikastaro bat sortu dute online eta bertako batzuk parte hartzen ari dira, eta nik uste dut hori estruktura txiki bat sortu nahi dutela, baina ez dakitela oso ondo nondik hasi, orduan gure bisitak ere eta Euskal Herritik etortzen diren beste pertsonekin elkartzen direnean, jakin nahi dute, galdetzen dizkigute gauzak, orduan pixkanak ematen du zerbait sortuko dutela, baina nik uste dut oraindik denbora behar dutela euskaldun gehiago topatzeko, gure hemen ere badaude euskaldun batzuk handikan etorri direnak lan egiteko eta jende horrekin harmanetan jarri nahi ziren, orduan nik uste dut zerbait sortuko dutela, baina oraindik denbora tarte bat beharko dutela. Aipatu dugu, orain arte egin duzuena, aipatu diguzu zuek ere pixkanaka bidei honen, abentura honen amaiera ere gerturatzen ari dela, hemendik aurrera, zer, bikote? Hurrengo egunetan Kolonbiara gurutzatuko dugu. Kolonbian, gauza berezia da, hori kotxea bialdi bat dugula bueltan, Cartagena de Indiasetik, orduan hemendik 2 aste terdira egon behar gara Cartagena zen, kotxea ja portuan uzteko eta tramite guztiak egiteko, eta tartean pasako gara G-Cafetero zonaldetik, Medellín eta Bogota ere bizitatzen ditugu, eta hegoaldean ere Kali eta Bugaz lagun bat familia duka bertan, eta ere bizitan joango gara. Orduan, asmoa da hori, iparraldera gurutzatzea, Cartagena de Indiaseraino, han kotxea utzi portuan, eta gero hortikan aste bete gehiago gongo gara, gero tramiteak egin beretugulako, eta apirilaren 20 aldera asmoa da ja etxera itzultzea. Nisa mikra txiki baten maletategian, kabitzen dira 6 hilabete hauetan pilatutako historio eta esperientzia guztiak? Nik beti esaten dut, bidai honek, 7 hilabeteko epe hartu dugula, bidaia egin alizatea, baina gero bidaia ez dela bukatuko etxera joaten garenean orain apirila erdialde bukaera aldera. Azkenean, hemen egin ditugun harremanak oso bereziak izan dira, eta ja badakigu hemen ezagutu dugun pertsona bat adibidez, udan Euskal Herrira joango dela, bere familia eta bere sorlekua ezagutzera, eta harremanetan gaude berarekiko atortzarenean gure etxera etorri, eta joango gara, eta egingo dugu, orduan, nik uste dut orain, 10 edo 15 urte barru, orain dikan bidai honen arrastoak hartuko ditugula, jendearekin harremanetan jarraituko dugulako, eta bidaia ez dela bukatuko orain apirila bukaeran. Orduan, kotxea trastez beteta dela magu esan, ez ditugu ja ezer erosten traste gehiago izateko, baina dena esartzen da, bai trasteak eta bai historiak, eta hori naizta bidaia bukatu etxera eramango ditugu eta horiekin jarraituko ditugu etorkizunean. Hasiera batean abiatu zinetenean 25.000, 30.000 kilometroko bidaia bat aurre ikusten zenuten, zenbat egin dituzue, kuriositatez? Ja pasa gara, ja 30.000, baina gehiago armazkigu. Ze momentuan kalkulatu ginen, hiriburuen arteko distantziak, baina gero kotxearekin ere mugitu gara, eta orduan, ja pasa gara kilometroak 22.000 ja altean utzi ditugu. De hecho, Perun edo orain dikan geritzen zaizkigu kilometro batzuk, eta gaur kotxea errebisioa egitera utziko dugu, ze hori kilometro gehiagi dara mazkigu, eta ez genuen aurre ikusia. Beraz, oraingoz, 30.000 gutxi gara. Ez da gutxi 6 hilabetean egiteko nisa mikra txiki batekin. Iñaki Maialen, esan dugu hasieratik, zuek han pilatutakoa eta han ezagutzen ari zareten historio horiek, sare sozialen bidez eta ezagutarazten ari zaretela, baina zuek hor egiten ari zaretena, han ere badu isla, Bolivian esate baterako Ekos aldizkarian, zuen inguruko artikulu bat argitaratu dute. Hor, Potosin egon ginenean, kasetera batekin egon ginen, eta berak kontatu zugun, historio bat euskaldun eta espainolen artean mehategin kontuagatik, eta hori gero elkarrizketa bat egin ezigula, gainera bertaneko kasetari famatua da mehategin gauzak landu dituelako, eta hori berarekin harremanetan egon gara egun hauetan, eta elkarrizketa egin digu, eta oso jatorra ere begia esan, eta gero ere justo orain apirilean aterako gara Aekak ateratzen du Aizu aldizkaria, eta elkarrizketa bat egin dugu Marcos deitzen den kazetari bat, eta bera da argentinarra, baina euskalduna,
Orduan, aipatu behar da ere bai, bere euskara maila oso ona dela. Orduan, noizbenka olako aukerak sortzen dira, eta guk, poz handi sartzen ditugu, azkenen gure bidaiari eta bat hemen bertan ezagutzen ditugun ekimen eta jendeari, oi hartzun gehiago eman altzaiolako. Uste dut ezagutzen dugula. Marcos, argentinar euskaldun hori, ez da? Julen? Marcos Tedin izango da. Marcos Tedin uriburu izango da, noski. Bai, abizena justo joan zaitez, nuen gogoratzen maila bai, Marcos da, oso tipo jatorra ere bai. Oso gatorra da. Bai. Aztazkenan hitz egingo dugu berarekin. Ondo bidean. Iñaki Koetxe eta Maialen López, mila esker, gaur ere bigarren kafera hurbildu eta hemen gaude Puntaus ekimen honen azken ordua eta azken asteetako ibiliak kontatzeagatik. Geratzen zaizuena aprobetxatu, alduzuen neurrian, eta esan diguzu apirila erdialdera Euskal Herrian izango zaretela, beraz, lehenago elkarrekin hitz egiten ezpaldin badugu, bigarren kafeko laborategian hartuko dugu urrengo kafea, baina aurrez aurre izango da. Perfecto, eta gu oso pozik egongo gara joaten garenean, ere bai, zuen gana. Bai, laizter arte. Mila esker bikote. Osondo, eskerrik asko. Gero arte. Agur. Eta agurtu behar ditugu Iñaki eta Maialen, baina agurtu behar dugu saioa baita ere, ze agur esateko ordoa iritsi da arratsaldeko 6ak gainean ditugu, baina niri bidaiatzeko grina piztu zaidanez, zer iruditzen zaizue Puerto Ricora joaten bagara? Ondo. Vale. Goreti hori jari bisita egitera? Hori da, bai. Izan ere gaurko egunez jaio zen Villano Antillano rap abeslari, musikari, musikagile, eta ez egit zer gehiago esan. Gaurko egunez, 1985ko martxoaren 27an, Bayamonen, Puerto Ricon, beraz, bere abestiarekin utziko zaituztegu, eta gu bagoaz. Deskantxatzera, baina biharremen izango gara, arratsaldeko 4 eta 5, naiz irratian. Todo el mundo ve que del Dorado soy la Shell. Todo el mundo quiere un pedazo de mi pastel. Perdí en el mar, soy yo, Pai Patel. La muñeca, la brasa, tomo del de Mattel. Si no quiero contigo, no me tires a mi cel. A lo yo soy villana, mucho gusto yo me apel. La Jennifer, la Aniston, aquella la Rachel. Una vampiresa, soy una sanguinaria. Carmila, la de Tiria, soy inmune a tus plegarias. Yo soy la principal y tú la secundaria. Yo soy la principal de esta secundaria. Yo soy la jefa y tú eres la secretaria. No estás a nivel para ser mi adversaria. Mira cómo visto cachame la indumentaria. Pa' mí no hay vacuna, soy como la malaria. A punto de entrar en un estado de psicosis. Wow, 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 no soy parte de tu fosi. No corro contigo negativo, estoy fosi. Yo solo te busco cuando quiero mi dosis. Que si tengo flow cabrón, que si meto la presión. Si tú no puedes conmigo, mala mía. Que si vengo pesadita, que si ya tengo tetita. Si me tiré con tu gato, mala mía. Que si vengo a tu motor, vengo desde el malecón. Si no entiendes lo que digo, mala mía. Santa Rosa, Bayamón, mi niña de corazón. Si no aguanta calentón, mala mía. Llegó la que descabrona, la que los encabrona. Llegó la GOAT, llegó la cabra, so cabrona. Aquí todito es serio, no creemos en nada de broma. Todo el mundo en alerta con mi porte de patrona. Metal en el aire porque voy chillando goma. Mi Twitter es más dulce, me mudó para Oklahoma. Me saca los pasajes pa' su cuarto, toma. Y le estamos metiendo hasta sacarnos hematoma. Gatita mala, leona como Nala. Corro por la sabana, brincando como un imbala. Cuidado que te resbala, estoy soplando balas. Tatuajes de mandala en las tetas como Rihanna. I'm on the top shelf, I'm such a bombshell. Todo el mundo ve que del Dorado soy la Shell. Todo el mundo quiere un pedazo de mi pastel. Perdí en el mar, soy yo, Pai Patel. La muñeca, la brasa, tomo del de Mattel. Si no quiero contigo, no me tires a mi cel. A lo yo soy villana, mucho gusto yo me apel. La Jennifer, la Aniston, aquella la Rachel. Keep calm and bigarren kafea.